Kaixo, Naiara naiz, eta aurten proiektu internazional batean parte hartzen egon naiz. Horregaitik Kolonbian eta Ekuadorren egon gara, bertan lanbide heziketako irakaslei pizkatxo bat azaltzen hemen Euskal Herrian iraunkortasunaren gaiak eta horrela nola jorratzen ditugun. Proiektu hau deitzen da Green Skills Now eta oso helburu zehatza dauka. Bilatzen duena da pizka bat lanbide heziketako ikasleak iraunkortasuneko gaietan trebatzea, baina beti ere begirada inklusibo batekin eta lan merkatuarekin ahalik eta konektatuta egonda. Alde batetik gustatu zait baieztatzea zelan munduko leku desberdinetan iraunkortasunaren inguruan lan egiten ari garen guztiok. Gero pertsonalki nik ideia berriak ekarri ditut hona, baita kontaktu sare zabalagoa ere bai, eta niretzako garrantzitsuena izan da jakitea igual guk hemen egiten ditugun gauza desberdinak munduko beste leku batzuetan aldaketak sortzeko indarra daukaten gauzak direla. Hezkuntza funtsezkoa da etorkizun berde bat eraikitzeko. Irakasteko modua aldatzen baldin badugu, mundua alda dezakegula uste dut.